Azkue ikastola izango da aurten ibilaldiaren protagonista. 7 urte dira metodologia berri baten aldeko jauzia egin zuela Lekeitioko ikastolak. Konfiantzaren pedagogiaren gidalerro nagusia erakutsi digute. Haurrak erdigunean jartzea eta baita beren beharrak ere. Hartutako bideo honen inguruan eta igandean ospatuko den ibilaldiaren inguruan hitz egin digu Maitane Hidalgo ikastetxeko zuzendariak. Gure herriz euskalduna izan dut eskualdia bebai, Baskarian euskaren arnazgune bat gara, eta hori indartzen jarraitzeko eta esastuteko, aurten ibilaldia Lekeition. Gure artean dauka usen familiak atzerretara dirazenak adibidez, gero eta gehiago dira animaten dirazenak euskera ikasten, eta horrek erakusten dago, behintzat ez dagoela gelditxuta dago esatera atzera doina. Adekasi zirin, etxe bateko gela baten, laupa bostumeaz, eta aldan modura esaten den modura berton, ez euken materialik apenaz, eta jentiak laguntza utzenaz, herritxarrak laguntza utzenaz, pase zirin apurka-apurka, saio batzuk emoten, gero eta konfizantza gehiago erakutzi bertako momentuko jentiak, gero eta gehiago zirin animaten zirinak, eta horretxeri esker aurrera da etxia lortu edo. Hezkuntza sistemak aldaketa bat behar bala, urte batzuk dira pilpilian daola eta egunerokotasunean daukagula. Baina gu amenazko ikastolan ondala 7 urte buru belarre sartu ginila. Lehengo hormak bota zirian, eta hori izan zen igual lehengo gehien ikusi zana ez. Baina hormarik eta zenduena bota dirazenak dira geure burukuak edo zango ez. Eta hor lan handia egin eta horretan jarraitzen dugu. Unia bera edo ikaslea bera erdigunean ipintzia ez. Berak jaio den momentutik behar izan batzu daukoz, adinaren arabera garatzen juna ala behar izan desberdina daukoz. Tordun gure zer egina da, berari testuinguru hori eskaintzia ahalik eta naturalena danen oinarretxik. Orduan horrek eskatzen dau, espazio egokize eukitxia. Eskatzen dau, denboralizazio egokize eukitxia. Hau da, berari egokitzuta jutia. Eta nola ez, gure papela edo irakaslien rola esango dut, beren bide lagun izatea dela garrantzitsuena, segurtasun bat eskainiz, txiki-txiki gina danetik, hasten danera arte. Egokitzapen prozesu, ume txikina bihar dau egokitzapen prozesu hori, familitzi datorren ikastola sartu arteko zubilan hori egokile izatea, segurua izatea, hori izango geunke txikinetan igual, aderazgarrizena edo gehien olako tutenana, eta zelan ez, aipatu behar dira, jana, lua, eta horredanak errespetatia, Gero, segitzen dugu, mi hasten duna ala, berak esperimentatuko gogoa dauko, orduan guk material hori eskaini beharrotzagu, espazio hori, Adibidez, umia garatzen duna ala, apurka-apurka, gorputzak gehiago erabiltzen doia, bihar dago psikomotrizidadeari dagokionez espazio egokila, eta zelan ez, berak bihar da zen garatzeko alderdi guztiak. Irakasleak gelan sartzen denetik, prestatzen dugu gelia, danon artean osatzen dugu eta edo pentsatzen dugu zer eskainiko jakon, eta orduan umia sartzen denetik behak eta papel hori oso garrantzitsua da, zelan datorren etxetik, norengan hurbiltzen da, zelako elkarrezketa dauko zen, zein interesgune daukon. Normalion urten etzen dauka iren batek euren artean gailentzen dana edo esango dugu guztokua. Orduan detonante bat edo ipintzen da gelan, nun hortik apurka-apurka produktua garatzen dan. Goizeko 9:00 10:00 ate guztiak zabalik dagoz, proposamen desberdinak dauke txoko desberdinetan, orduan eurak elkartzen dira nahi dabenaz eta nahi daben materiala lantzeko aukeria eukitzen dabe, beti zer egin batzuk betiaz. Baserriz inguratuta egon da eta abar, baserro beto bertoko produktuak lortzeko aukeria eukitxia baino. Arraina be, bertoko portuetan, ingurutako portuetan adibidez ondarrutik ekartzen dugu freskua, eta gure ikasleak zorizonez, kilometro zeroz gain, bertoko produktuak jateko aukeria duke.
Orduan hor 3 helburu egoa zan ibilaldia berton sortzeko, bai. Lehenengokua zan, gure proiektu hau ezagutaraztia edo erakustia bai herrira eta bai gure ingurura. Bigarrena eta nola ez baliabide batzuk lortzia, bai. Eta hirugarrena, ikastola elkartearen erakustaldia edo erakuste hori. Birtzala hitz bat esan nahi asko abarkate bat zana, ez? Ikusitza gainera bilakaria lehen kontatu muguranu iztia torren, zema sufridu eta gero ondino konfizentza guztiaz eusten segidudan. Gopo lantxik etxeko asmoa daukagun. Aratzago berbiak esan duzu modura gauza handila edo abarkaten da bazkanian, beti aratzago zuen izan garelako, eta aratzago nahi dugulako joan, ez? Eta ez hori bakarrik ikusten duguna da, hezkuntza sistemari ondino bueltazko gonbidatzako zela, hobetzen segidu behar dugula, hor lan handila egin behar dugula ondino, bai? Eta orduan nahi duguna da, eztabaida plaza bat sortu eta zabaldu, batanon artean horren hobekuntzan sartu gaitzezan. Zuziriz egiz esan, hasieratik lotu gentun berbiaz batera, esaten genuen aratzao, bai? Segizen okurridu jakun zuzirizena. Gora ipatu behar dena da, lehenengo eta behin gurasuen eskerrona eta lanetxeko gogua, bai? Gero auzolana eduki dugu oinarri bai, eta horreri esker, hainbeste gauza edun dira aurrera, ez? Ibilaldian egiz esan, adin guztietarako eskaintza desberdinak egongo dira, bai? Kirol erronketatik hasi, taller desberdinak, adibidez telak, eskulanak, elikagai tailerrak bai badagoz, elikagaiak lotutakoak bai, musika arloari dagokionez edo kulturan olakotuta talde desberdinak joko dabe bertan, bai? Lekitxarrak izango dira tartian bai, adibidez Sustrajaban, eta Izaki Gardenak, Nogen, Esne Beltza, bai, apurtxu bat danetarik. Laugunetan bananduko dira antolatutako ekintzak, eta benetan aniztasun handia egongo dela, danok parte hartzeko modura. Parekidetasunak eta jasangarritasunak injarrasko hartu dabe. Badaki azkanian zelandoian gauzia, eta ikusten genuen aldaketa bat bihar zala eragitzen hasteko behintzat gure gaztien artean. Ur plastikozko ur botilarik ez dela zabalduko. Orduan, hemendik gonbite hori etortzen dizen danari, bakoitzak bere kantinplora edo gure edateko edalontzi guk tagia edo ditzutzaguna ekartera bultzatzen duz. Parekitasunak egiz esan talde potente bat sortu izan da, horre protokolu eta sortziaz gain hainbeste ikastaro emondabez bai parte hartuko dugun artean eta baita irakaslegu artean bai. Hausnarketa plaza hori sortu. Pentsatzen dugulako hau ez dela sekula geratuko, ez? Honek segidu inbirdau aldatzen, hobetzen, eta gizartia eraldatzen doian modura. Orduan garrantzitsua izango da plaza hori, horren sorrera hori, komunitatean eskenean danok eragitzen dugulako, eta danon bihar izan adalako. Nik amendik gonbitia animatera jentia etorteko, ondo pasako dugula, guk gogotsu egin dugula lan hau dana sortzeko, eta beraz, ongitorriak izango zariela, urbiltzen zarien danok. Elmuga ez da ikusten, tasaiatu gertukoa, aratzago erakusten. Ana begira ze altxor, dugun bertatik bertara, eskutik eskura dator, uretatik lurretara.